Egunon guztioi, egunon gurasoei, ongi etorri Arrasatera, ongi etorri Mondragon Unibertsitateko kampus honetara. Egunon, El Regatoko neskamutikoak, zer moduz? Bueno, txalo bero bat hori da, txalokin hasiko gara, eta hasteko esan behar, poliki bada ere, laster eserleku hauek betetzea espero dugula, eta nolan ekitaldia hastear dagoen, baguk ekingo diogu. 6. edizioa da FLL Euskadi Mondragon ospatzen dena, Innobaskek, Mondragon Korporazioak eta Mondragon Unibertsitateak antolatutakoa hemen, eta gaur festa handi bat izatea espero dugu, hemen Arrasaten bildu garenok, orain 10:00 hasi, eta 3 arte espero zaituztegu guztiok ondo pasatzea eta baita ere gurasoak. Eider. Un total de 170 equipos, 107 de Challenge y 63 de Explore, procedentes de 60 centros vascos, participan hoy con el proyecto de innovación, el robot que han programado y una demostración de valores. Este año han tenido que desarrollar el proyecto para dar respuesta al reto Submerged, que ha consistido en la exploración de océanos. Este programa educativo está organizado por la Agencia Vasca de la Innovación Innobaske, junto a la Universidad de Deusto, Mondragon Unibertsitatea y la Universidad del País Vasco. Ha contado con la participación de más de 2.800 estudiantes que durante 6 meses han hecho frente al reto de este año. Arrasateko finalari dagokionez, Gipuzkoako eta Bizkaiko 40 talde izango ditugu gaur hemen, 308 gazte euren entrenatzaile eta familiekin, eta 128 voluntario lanian ekitalde guztia ondo urten dadin. Bueno, ulertzen da, entzuten da, ondo. Bale, oso ondo, eskerrik asko. Talde gehiagoan sartu direnak, gerturatu zaitezte, mesedez, joan sartzen ja, bai, eserlekuetara. Ekin da ekitaldia, eta oraintxe bideo batzuk ikusi behar ditugu, joan sartzen, eserleku hartzen, mesedez, gogoratu gaur Arrasaten, Donostian, Bilbon eta Gasteizen jokatuko dela FLL Euskadi txapelketa. 4 sede horietatik 8 taldek eskuratuko dute finalera joateko txartela. Final hori martxoan jokatuko da, Galizian, Ferrolen, eta bertan izango dira, esan bezala, Euskadiko 8 talde. Eta espero dut, ikasleak gerturatzen joatea, seguru oso urduri daudela batzuk, hauek oinatiarrak, ongi etorri, txantxikuarrak, ongi etorri Arrasatera, ongi etorri FLL Euskadi Mondragonera. Bueno, egun hauetan guztietan beste zenbait ikastetxe eta eskolatan izan gara, bideo batzuk ere prestatu ditugu, besteak beste Ondarrun, Zornotzan eta Markinan izan ginen, Saldupe eskola, hori Ondarrun. Zornotzan, Lauaxeta ikastola eta Markinan, Veracruz ikastola. Beraz, bideotxo batzuk ikusiko ditugu, ea gure lagunek nola prestatu duten gaurko saioa. Esperientzia eta erronka polita da, guretzako, batez ere ume guztiekin partekatzen dugun jolas, erronka polita honegatik. Helburua da gozatzea, disfrutatzea egunaz, eta gero alde teknikoa, aldene hoberen egitea. Gehien gustatu jaten gauzak izan direz lagunekin egotea, legoak montatzea eta legoak kontrolatzea. Gu bi taldeekin, Explore eta Challengearekin, uste dut esperientzia ezberdina dela. Explorentzako da robotikako munduan sartzeko esperientzia ikaragarria da. Eta 6. mailentzako uste dugu urte hauetan ikasitako gauza teknikoak aplikatu aldutela esperientzia honetan. Lehenengo hasi ginen robota montatzen, eta egon ginenean robota montatzen hasi ginen programazioagaz eta holan, eta programazioa bukatzen genduenean hasi gara kanba bat egiten dala presentazioa, eta gero ipiniko guz argazkiak eta holan, eta ondo urtengo da. First Lego League robot bat egiteko eta bera programatzeko aukera paregabe bat da,
non lagun onak eta leku hobeak bizitatuko dituzu. Divertigarria izan da, robota muntatzea, gero programatzea eta lagunekin komentatzea nola izan diren. Egin duguna itxaspeko erronkak betetzea izan da. Adibidez, olagarro bat bere gorderekutik ateratzea. Submarino bat hartzen duena zaborra, eramaten du almazen batera, eta almazena egotzen da gora eta hartzen dute kamioiak zaborra. Ni gomendaduko nion beste ikastetxe batzuei, pentsatzen dute hemen lantzen diren baloreak oso importanteak dira. Ni gehien baloratzen dudana egiten ditudan lagunak izan ohi da. Beti lagun onak ateratzen bai dituzu kiroletatik edo hemendik. Beti entzun izan dugu, ez da, FLL, Hortxe Mondragon, eta behatu izan duguen askotan zeintzuk ikastetxek eta parte hartzen daben, eskola publiko gitxik parte hartzen dabe olako ekintzetan. Ez da izeatxik, baina beti olakutan ez gan imaten askotan. Guk lehenengo mailatik hasi, aurre hezkuntzatik eta beti dakau robotika eremu bat gela bakoitzin, eta umintzako ondarrutik amenez geure territoixo indixo honetatik mundure zabaltzeko aukera bat dalako. Ez euskoenien zala urangaixe, daukegu gelan guraso bat, plataforma baten itzen da, petroleo plataforma baten itzen da lan. Petroleo gaixe hartute, zer da petroleo? Orduan hasi ginen, euren dudak eta galderak eta idatzi genuzan. Haziga topaten petroleon buruz eta nundri atorren eta zelan pasaliken barko batetik beste barkora petroleu. Eta hasi ginen, taldeka banatu galderak, formazio landu, topau, berbain, hemengo nerbixuek egiak gintzen dizen, eta esperientzia bat izango dela danontzat. Lehenengoko aldixo dela danona, inoiz ez dugu legon txapelketa bat eta danoa pozik. Lehenengoku ondo pasatik eta irabazten baro ondo. Ondo pasati eta irabazti, hortik beba, baina ondo pasati. Esperientzia da da, ze azken proiektu bertza eta robotaren buruz asko ikastezu. Eta ibidez gu tekniko klasetan geixa egu modu praktikoat ego gaitzen geixa. Gero biologian ego, jake proiektu zer ikusi zauke biologiarekin, biologiako klasetan bego galantzen proiektu eta ondi galantzen ga. Ez da izen erretza ez, aurten ozeanuk ikertzen da bezan zientzialari zein laguntzeko erronka hori uki dugu eta egoga kontaktun zientzialari askokin, eurek lagundu aldozkuen, ikasdik eure topautxue kontaktu asko eta lortu agule helburu hori. Ni proiektu lanin eta proiektu da laguntzi itxasoko langileei. Eta sortzi teknologisako makina ezberdinek alizeteko langilik modu erretzau baten lan hain. Proiektu guzti lan hazian ez, geroa lan gehiago ditxau eta geroa gogo gehiago ditxau, beraz harremanak ez dutzen goiz, igual gitxea erutela zen juntiaz. Guk suerte handi zeukigu gortin ez, eskualdeko EIKA enpresik kolaborazio bat nahi izan dugu zein. Daku oso eskertute horren horraz kolaborazioa, asko lagunduz. Nik esperaten da, sobretodo ondo pasetit eta gure konfiantziaz eta lanik eta eurrin heltuz. Aurrera egin behar dugu ekitaldiakin eta aurten gainera Arrasateko ekitaldi hau erronka garbia zigilupean egingo da. Eta zer esan nahi du horrek? Ingurumenarekiko jasangarria dan ekitaldia dela hau. Ekitaldien diseinuan eta antolamenduan ingurumen neurriak ezartzen direla ziurtatzeko, IOBek erronka garbia izeneko metodologia garatu du. Prozedura horri esker, ekitaldiak antolatzen direnean ingurumenarekin lotuta sortzen diren inpaktu negatiboak arintzen dira. Eta metodologia horren baitan da gaurko First Lego League Euskadi Mondragon ekitaldia. Erronka garbiaren barne, ekitaldi hau jasangarria izateko lagundu dezakezu zaborra ondo banatuz eta jaten ez dezuna aprobetxatuz, eskerrik asko. Eta zer egingo dugu gaur, etxabe? Zer egingo dugu argi da ondo pasa, Zarata bentsaia hasi da Iturripe kiroletxe honetan nagusi izaten, eta hori gustoko daukagu. Esta temporada los equipos habéis tenido que cumplir con el reto
de las profundidades del océano, buscar soluciones y proyectos innovadores para analizar lo que el fondo del mar nos puede ofrecer, y eso es un proyecto importante y habéis trabajado en ello. Lo viviremos durante toda la mañana, ese reto del océano. Ongi etorri, mutilak. Ongi etorri neska mutilak. Hartu lekua, eserlekua. Decía que lo viviremos durante toda la mañana. Primero con la presentación ahora a las 10 de la mañana y a partir de las 10:30 aquí, in situ, podremos disfrutar del juego del robot. Y queremos que lo de hoy sea para todos y para todas una gran fiesta. Queremos divertirnos, aprender de forma inclusiva, todos y todas. A ver, entzuten da. Prest gaude? Prest gaude? Vale, ados. Oso ondo, prest gaude argi da, baina lehenengo ohar praktiko batzuk, ohar txikitxo batzuk, praktikoak. Primero, los equipos mostrarán soluciones innovadoras a través de las representaciones del proyecto de innovación, el diseño de robot y los valores First Lego League. Esto ocurrirá en las salas repartidas por las 3 plantas del edificio 7 de la Escuela Politécnica Superior de Mondragón Universitatea. Y recordar que la puntualidad es muy importante. Las presentaciones empiezan a la hora y una vez empezadas no se va a poder entrar. El juego del robot, los robots en acción, se realizará aquí en el Polideportivo de Iturripe, en este escenario, desde las 10:30 hasta las 2 menos cuarto. Y para vivir esta experiencia desde la ciencia, la tecnología y la innovación, el alumnado de la Facultad de Humanidades y Ciencias de la Educación de Mondragón Universitatea UESI ha preparado un montón de actividades en el Open Gune que está en el hall del edificio 7. Y allí también tenéis un photocall para sacar las fotos de recuerdo del día de hoy. Y no os olvidéis el otro reto que tenemos hoy, Erronka Garbía. Podéis ayudar clasificando la basura y aprovechando todo lo que no habéis comido. Gracias por vuestra participación. Pues muchísimas gracias, un fuerte aplauso para Eider. Bueno, eta motorra berotzen joateko para ir calentando motores, eskumatik, goian eta bean eskatu behar dizuegu olatu erraldoi bat egitea. A ver si somos capaces de crear una ola desde la derecha a la izquierda. Gurasoak baita ere, eh? A ver, 3, 2, 1, gora olatua, gora esku horiek. Bueno, vamos a, podemos mejorar, ¿eh? Hobetu daiteke. 3, 2, 1, gora! Vale, eskerrik asko. Gurasoak asko hobeto neskamutiko bat baino. Txalo bero bat beraiei, mesedez. Bueno, eta horrelakoetan garrantzitsua da babesleak eta antolatzaileak aipatzea. Antolatzaileak nola ez Innobasque, Berrikuntzaren Euskal Agentzia, Mondragon Unibertsitatea eta Mondragon Korporazioa, guztiei eskerrik asko. Eta laguntzaileak, zerrenda luzea, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saila, Eusko Jaurlaritzako Zientzia, Unibertsitate eta Berrikuntza Saila, Arrasateko Udala, Auzolan, Danobat Group, Erreka, Fagor Taldea, Ikerlan, Krean, Laboral Kutxa, LKS Next, Lortek, Mayer eta Espainiako antolatzailea den Ingeniera Soi elkartea, txalo beroa beraientzat. Bueno, eta gonbidatuak, bazkide, antolatzaile eta guztiei deitu aurretik musika apur bat jarriko dugu, Sweet Caroline, que suene. Aaron, por favor, para ir calentando, a ver si la audiencia
Va, tomando temperatura. Venga, dano gora, dantzan ikusi nahi zaituztegu, Nos ponemos en pie. Nos ponemos en pie, Zutik. Hori da. Zutik, goikoak ere. Venga, ba, guazen, berotzen. Eskerrik asko, Aron, eskerrik asko musikagatik. Bueno, seguimos adelante, aurrera. Eider, zure txanda. Eta txaloekin jarraituko dugu eta babesleen ordezkai eszenatokira igotzeko eskatuko diegu, ia zerrenda ondo osatzerik handaukagun, Gorka. Gipuzkoako Foru Aldundiko proiektu estrategikoen zuzendaria Koldo Pezina, Maider Morraz Arrasateko elkartea, Gotzon Bernaola Inobazkeko enpresa berrikuntzako koordinatzaile nagusia, igotzen jun, Vicente H. Mondragon Unibertsitateko errektorea, Pello Rodríguez Mondragon Korporazioaren Kontseilu Orokorraren lehendakaria, Aitziber Jimenez Auzolaneko Kontseilu errektorekidea, Andrés Mazkiaran Danobat Grupeko Kontseilu errektoreko lehendakaria, Joana Ibarretxe Errekako Kontseilu errektoreko lehendakaria, Leira Okarantza Fagortaldeko Gestio Sozialeko burua, Dionisio Chaparro LKS Nexteko marketing zuzendaria, Unai Bizkarret Ikerlaneko Gestio Sozialeko zuzendaria, Luis Anduagak Luis Anduaga, aipatzen dugu, Kreaneko Kontseilu Errektoreko lehendakaria, Pedro Álvarez, Lortegeko zuzendari nagusia, eta Koldo Korta Bitarte Maierreko Kontseilu Errektoreko lehendakaria. Hemen ditugu txalo beroa guztientzat, babesle eta antolatzaileak. Eta igo daitezela baite ere, bi ikasle gaur pulsadorea sakatuko dutenak, Eider Urzelai, Oñatiko Elkarrezi ikastetxekoa, eta Barakaldoko El Regato ikastetxeko Izan Diegez. Bueno, beraz, Eider eta Izan, zuek zarete arduradunak, zuek sakatu behar duzue pulsadorea, zuek gerturatu, beraie pulsadorea eta gero argazkia guztiekin, baina beraie pulsadorea. Nik betiko bezala, 10-etik First Lego League aipatzera arte atzera kontua egingo dut, eta hortik aurrera, az dadila festa. Prez gaude, bai? Lagundu mesedez, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, First Lego League! Eta orain bai, eskatu behar dizuegu guztio gerturatzeko, hori da. Guztio gerturatu eskua, argazkirako mesedez. Eta hortxe da, argazki ofiziala, txaloak festa azteko.
Eskerrik asko. Bueno, gogoratu, 10:30 aurrera robot jakoa izango dugula hemen, Iturripen, etengabe. Eta recordar que a las 2 nos encontramos todos aquí de nuevo en el Polideportivo de Iturripe para la ceremonia de clausura y entrega de medallas y premios. Gogoratu parte hartzaile guztiek daukazuela saria, guztiontzako izango da domina, eta jakin badakizunez, como ya sabéis, los ámbitos premiados eran 3, el proyecto de innovación, diseño de robot y valores First Lego League. Son igual de importantes. Eta gaurko saiotik, bi Espainiako First Lego League España finalera pasatuko dira. Y recordad, tener presente que el equipo que mejor puntúa en el juego del robot no es el ganador del torneo y que ningún equipo puede obtener más de un premio, excepto el premio al comportamiento del robot. Azken 16 urteotan FLL Euskadin, 18.800 neska mutiko baino gehiago parte hartu dute, eta STEAM ikasketetan programa erreferente bilakatu da, zientzia eta berrikuntza sustatzeko ezinbesteko askorentzat. Durante las 16 temporadas de FLL Euskadi han participado un total de 101 centros, 1.932 equipos, 18.800 escolares y 1.500 voluntarios y voluntarias. Además, en este tiempo se han organizado 137 talleres y visitas relacionados con el desafío temático de cada edición. Concretamente, FLL Euskadi ha batido récord de participación de centros este año al contar con 60 centros educativos vascos, un 5% más que en la edición anterior, y 170 equipos, 107 equipos Challenge y 63 equipos Explore. Eta hori guztia nola ez, arestian aipatu moduan, urte hauetan guztietan gurekin izan diren enpresa eta babeslei esker. Baina First Lego League Euskadi ezinezkoa litzateke voluntariori gabe. Epaile, arbitro, taldetako laguntzaileak, beraiek izango dira voluntarioak. Haiek egiten dute posible FLL txapelketa eta beraiek dira FLL-eren arima. Beraz, aurkitzen dituzuenean eskerrak eman, mil esker voluntarioei, gracias de corazón a todos los voluntarios y voluntarias. Eta zuen esperientziak eta emozioak sare sozialen bitartez elkarbatzen natzera animatzen zaituztegu FLL Euskadi traola bitartez, argazkiak, historiak, nahi dozuena, animatu. Eta gogoratu streamingean gaude tulankide.cometik zuzenean. Y ahora sí, nos sumergimos en el torneo, empieza el desafío, mucha suerte a todas y a todos. Eta ohartxo bat, txokolatia duzue auzolanen estanean, auzolane jarri du bertan txokolatea zuei eskaintzeko aukera, beraz animatu zaitezte txokolate hartu, berotzeko eta egunari aurre egiteko auzolani esker. Os invitamos a tomar un chocolate, por favor, en el choco de la derecha, donde Auzolan ha dispuesto de esa mini barra, chocolate, pastas para todos y para todas. Gogoratu, 10:30 hemen espero zaituztegu. Uda hontan, eguzki batekin esan dizun
Egunon berriro, 10:27, 10:30 puntu-puntuan hasiko da robotaren jokoa. Beraz, Sanfitek, Air eta Tup taldeak igo daitezela bat A maila eta bat B maila. Sanfitek, Air eta Tup. Bata, angua da. Ardietan ekingo diogu. Atzera kontaketa egingo dut, 5-etik ligeraino. Txirrina jo eta abiatuko da. Kontadorea ere prestatuko dugu. Ea bada. Eguna luze joango da beraz lasai hartuko dugu. Bueno, dagoneko prest, epaileak prest. Taldeak Sanfitek, Gernika eta TUP, Tup, El Regato. Bizkaitarren arteko lehia hortaz. Prest, neskamotilak. 5, 4, 3, Lego, li! 2 minuto eta 30 segundu, Sanfitek eta Tup jolasten ari dian bitxartian, 2A eta 2B mailetan prestatzen joan zaitezkete itxasadar, jadotarrak eta aloina. Ondo El Regatokoak, aurreneko erronka bete dute. Bien bitartean hortxe ikusten dugu San Fideleko robota lanean. Minutu bat eta erdi iristen, oraindik ere robotaren lana, hortxe, ondo. Ondo El Regato. Hogeita hamar segundo. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Aurreneko txaloak, Iturripen. 2A eta 2B mailetan prestatzen joan zaitezkete itxasadar, jadotarrak eta aloina. 2A eta 2B mailetan prestatzen joan zaitezte. Itxasadar, jadotarrak eta aloina. 2A eta 2B.
Itxasadar Jadotarrak eta Aloña. Bi A mailan Erandiarrak, Jado ikastetxekoak, Itxasadar Jadotarrak, taldearen izena, eta bi B mailan Gipuzkoarrak, Oñatiarrak, Aloña. Prest, neskamotilak prest, bai, epaileak prest, hemen epaia falta dira. Zeu epaia zara hor? Ez. Arbitroa. Epaia. Ez? Badaude? Epaia zara? Epaia zara? Epaie, arbitro. Gizon, bale. Baiaz, eza, puntuazio bat hartzeko, zuen zari da, Venga, 10:36, hasi beharra daukagu, denporak betetzeko. Txoñarro ikutzen ari dira, ez dakiz zer, baina estan tokando. Prest gaude? Aztuko ez dugun udara, hartako koloreak bezala zara, maikartera, maikalgara elkarrekin. Ba, eske, da denporaren zua gainera, igual, pizkaba familiare hor. Prest gaude? Neskak? Aloña, prest? Prest? Bai? Venga. Bost, lau, fest, lego, li!
Momentuz oñatiarrak aurretik. Hogeita hamar segundo. Beste urte zugabe, nork esango zuen, iraiak 12 baten, aurkituko ginela. Ta gauzak nola diren. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bat A eta bat B mailetara, Arizmendi Ikerlan 3 eta Sanfitek erz. Bat A mailan Arizmendi Ikerlan eta bat B mailan Sanfitek. Bueno, hemen ditugu Bizkaitarrak, San Felipe ikastetxekoa, Sanfitek, eta Arizmendi ikastola edo Arizmendi Ikerlan taldekoak, Arizmendi Ikerlan 3, Arrasatearrak, Gaztelupe gunekoak. Eta prestatzen joan daitezela, Lauaxeta 2 eta Astileku 1. Lauaxeta ikastola, Lauaxeta 2 eta Astileku 1 prestatzen joan daitezela 2A eta 2B mailetan lehiatzeko. Bueno, prest, beraz, gure lankideak ere prest, kontadorea prest, Arizmendi Ikerlan 3 eta Sanfitek erz. 5, 4, 3, Lego, li!
53 segundo, 52. Venga, animo horiek, Guazen, Gernika! Ala, Arizmendi Ikastola, venga, utzi. Amar, bederatzi, sortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Bi A, Maian Lauaxeta bi, prestatzen az dadila, eta bi B, Astileku bat. Lauaxeta bi, amen. Lauaxeta eta Astileku, Zornotza eta Portugalete, beraz. Robotaren jokoan, nor baino nor. Bueno, badana prest. Hasiko gera. Hasi egingo gara. Bost, lau, first, lego, live! Zure matasun modelo Barbie batzan. Ez dago generoi genitaletan, egitura mentala da bersartze zaigun gaztan. Horregatik jartze gaitu edietan, da danak die Barbie daken telebistan. Zaiteztun aurran begietan, Disneyen maitasunaren fabula ikuñonera zieran. Nortasunen banaketan, zugomanetan iman bakoitza bereziegan. Mereziketan dauden urrezko esietan, zure tiketak dauzken gezurrariketak. Gaire du bezala eukiditen figura patriarkala, pornografia izan da gure ziketa sexuala. Hetero arau honen aizkoraka den espala, hau ez da gizarte naturala, da ez du izan nahi, kapitalai alaxeko menizaio, dominazio sistema berezketan jaio da, testikulo gutxigo eta sentimendu gehiago, gizonezko bezala utzi nahi get gure kaiola. 30 segundo. Bat A eta bat B mailetara igotzeko prest, ML Team eta Arizmendi Ikerlan bat. Bueno, laizter 10 segundu, besterik ez. 10, bederatzi, sortzi, zazpi, sei, bost, lau,
3, 2, 1, eta amaitu da. Portugalet eta Zornotzarren arteko lehia. Bat A Maira ML Team eta bat B Maira Arizmendi Ikerlan bat. Amarrak eta 50 arintzen dugun. Bat A mailan ML Team eta bat B mailan Arizmendi Ikerlan. ML Team eta Arizmendi Ikerlan. Bueno, amai honetan, Debagoien darren arteko lehia. Arizmendi Ikerlan, Arizmendi ikastolakoak, Arrasatearrak eta Mariaren Lagundia, Bergararrak, nor baino nor presta ditzatela robotak, eta berehala ekingo diogu mai honetako lehiari. A ber, supporters horiek animatu ditzatela beraien taldeak, ez da asko entzuten eta. Eutxi! Prest gaude? Bai? Bai? Venga ba, hasiko gera. 5, 4, First Lego League! Mariaren Lagundia, Bergararrak eta Arizmendi ikastolako, Arizmendi Ikerlan bi taldekoak nor baino nor animatu ditzatela beraien ikaskide, irakasle eta lagunak. Eutxi! Hogeita hamar segundo.
10, Bederatzi, 8, zazpi, 6, bost, 5, 4, lau, 3, hiru, 2, bi, 1. bat. Txalo bero bat. 2A mailan Astileku 2 eta 2B mailan Sanfitek Faia. Zela dakizkizu? Zer barri... Eskola guztiak kontrolaos. Bide mailan Sanfitek Faia eta 2A mailan Astileku 2, Portugalete eta San Felipe Garnikakoak. ¿Dónde está? No se ve la afición del Sanfitek. Prest. Astileku prest, Sanfitek prest. Vale. Bost, lau, first, Lego League. Zaitut nire belarrira xuxurlatzen. Orduak agortu zure gorputzeko azal guztia zeharkatzen. Gerritik alduna zazu gaur bekaturik ez da. Gaur bihurtuko dugu dena egia. Goxo-goxetzen Bat A eta bat B mailan prestatzen joan gaitzezke Arranoaitz eta Lauaxeta bat. Bueno, un problema de programación en el equipo Astileku 2. No les permite competir. Programazio arazo bat izan dute eta ezin dute Sanfitekeko barka Astileku 2 taldekoek robota martxan jarri, berazea aukerarik duten beste 2 rondare izango dira, beste 2 mai joko izango dira eta horietan ea aukerarik duten parte hartzeko. Gerritik alduna zazu gaur bekatu
30 segundo. Hala, Gernika, denpori dauketzu, Laster 10 segundutan sartuko gara. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amaitu da. Bat A mailan Arranoaitz eta bat B mailan Lauaxeta bat. Bat A mailan Arranoaitz eta bat B mailan Lauaxeta bat. Bizitza guretza da. Arranoaitz, Oñatiarrak eta Lauaxeta bat taldea, Lauaxeta ikastola Bizkaitarra Zornotzan kokatuta dagoena. Nor baino nor, Dana prest, Zue prest, Oñati prest. Lauaxetako lagunak prest, bai? Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori. Bai, listo, zuek, bai. Dena prest beraz, asa gaitezen, 5, 4, first, Lego League! Ziurtasunaren adorez, eta gora egiten du, ahalduen guztietan, baina ez du, uste. Batia basoa mozten osira, zeruko pintada handia. Astear da ikastear dugun garai berria. Empatia basoa mozten hasi naiz. Sexuarekin amestu dut orain. Zurekin, soilik zurekin. Zurekin beti. Hogeita hamar segundo.
3, 2, 1. Listo, amaitu da, 2A maira igotzeko beka itxaspekoak eta 2B maira Creative Avellaneda. Beka itxaspekoak hemen eta Creative Avellaneda bestaldean. Bueno, hemen ditugu 2A mailan Markina Semendik etorritakoak, Veracruz ikastetxekoak, BK itxaspekoak, Veracruz itxaspekoak izango da hortaz, eta Creative Avellaneda. Avellaneda ikastolakoak, Sodupearra, Bizkaitarrak, 2B mailan eta 2A, Markinarrak, hau ere Bizkaitxarrak, Markina Semeindarra, BK itxaspekoak. Bueno, mai honetan, 5, 4, First Lego League. Itxasoaren beste aldeaz Egan egiteko ekoak Bakean bizitzeko Ez dute besterik nahi Gaur gurekin dantzatzeko Bat A eta bat B mailetan Steam urpekariak eta Arizmendi Ikerlan 2 prestatzen joan daitezke. Ondo Markinarrak, momentuz. Bat A eta bat B mailetan Steam urpekariak eta Arizmendi Ikerlan 2 prestatzen joan zaitezkete. Hogeita mar segundo. Amar, bederatzi, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amaitu da.
Zodupearrak eta Markinarra Bizkaitarren arteko lehia amaitu da. Orain epaileen lana, epaiek puntuazioa egin behar aurreneko txanda honetan. Bat A eta bat B mailetara Steam Urpekariak eta Arizmendi Ikerlan B. Steam eta Arizmendi Ikerlan. Steam Urpekariak bat A mailan eta Arizmendi Ikerlan B bat B mailan. Jado ikastetxekoak, bai. Eta Arizmendi Ikerlan bi, prest, Arizmendi Ikerlan. Presuek. Prest. Prest? Hasiko gara. Hasiko gara. Epaileak, hasiko gara, bai. Bost, lau, first, lego, li. Bi A eta bi B mailetan prestatzen joan zaitezkete. Submertech eta Sanfitech Water. Bi A eta bi B mailetan prestatzen joan zaitezkete. Submertech eta Sanfitech Water. Hogeita hamar segundo. Hamar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Denbora! Bi A eta bi B mailetan Submertech eta Sanfitech Water. Sanfitech Water, bi B mailan. Sanfitech Water, hemen. Markinarrak eta Gernikarrak. Mai honetan, San Felipe ikastetxekoak, San Felipe Gernikan, eta Markinarrak
Veracruz ikastolakoak. Amets goxoak izan aldala nerekin, aldala Parisen, soinek ordin batekin, zuk hitz egin bizitzaz, zure azta nireaz, 3 ordu joan dira. Zure eskuei begira, dantzan, dantzan, usuen ondartzan Notre Dameko plazan. Dantzan, dantzan, arimen balantzan Notre Dameko plazan. Hartu zaitut besotik. Prest danok? Prest gaude? Bai? Prest, venga ba, 5, 4, First Lego League! Bat A eta bat B mailetan prestatzen joan zaitezkete Aquabots eta Elkarrezi. Bueno, eta gogoratzen dizuegu ikusle moduan zaudeten hoi, tulankide.com elbidean zuzenean eskaintzen ari garela gaurko ekitaldia streamingez, zuzenean tulankide.com atarian. Gernikarrak ondo, Sanfitek ikastetxekoak ondo. Apa Markina. Soinek ordin batekin. 30 segundo. Nik musuak zer egongo tezaren, zu amesten benetan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hemen bat A mailan daukagu Aquabots eta bat B mailan Elkarrezi.
Herri guztietan soinu berria, kale guztietan bira eta bira. Gustokoa zutela esan zidaten, etxean prestatuta. Prest gaude danok? Bai? Bai, danok? Ba, prest baldin bagaude? 5, 4, First Lego League! Zuek bia tarotzekotan, nik badokana poltsikotan. Espresarik izan, hartu lasaiman, probatuko zen momentutan. Zuek bia tarotzekotan, nik badokana poltsikotan. Espresarik izan, hartu lasaiman, probatuko zen momentutan. Probatu nahiko soki honen zaporea, gure musika dela drogarik onena. Aurrera begira gaude eta inoiz atzera, milaka sentimendu aldi berean. Etorri gurekin ta ulertu zein den gure martxa, ikusiko duzula nola dagoen jendea dantzan. Utzi beldur denak ta sartu gure saltzan, egingo dugu lastanda, Betikoak dauzkan nirekin bat bider bat, hemen dira bitan ibanago batek daki parrandan beti begi gorri. Gogoratu, gerturatu zareten hoi, tulankide.com atarian zuzenean eskintzen ari garela gaurko saioa. Beraz, streaming bitartez, seinalea jasoko duzue telefonoetan, ordenagailuetan, eta aukera eskaintzen dizuegu gaurko saioa oso zorik ikusteko. Eta hemen ez daudenei ere jarri mezu bat, ikus dezatela. Hogeita hamar segundo. Amar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Denbora! Eta aurreneko txanda amaitzeko, azken Leia, Eusko Steamers eta Arizmendi ikastola 4. Eta horrela iritsiko gara aurreneko txandaren amaierara. Horrela iritsiko garela aurreneko txandaren amaierara. 2A mailan Eusko Steamers eta 2B mailan Arizmendi Ikerlan 4. Hementxe ditugu beraz, beste bi talde. San Juan
ikastetxekoak, Muskiz Bizkaiarrak eta Arizmendi Ikerlan, Arizmendi ikastolako beste talde bat, Arizmendi Ikerlan 4 taldea, hauek Aretxabaleta eta Eskoriatzatik gatoz. Prest gaude, bai edo? Prest. 5, 4, first, Lego League! Bueno, hementxe ditugu, Arizmendi ikastolako ordezkariak, Arizmendi Ikerlan 4 taldekoak, robota lanean, eta gauza bera Muskizetik, San Juan ikastetxetik, etorritako neska mutilak, Eusko Timers taldea, lanean, batzuk eta besteak. Eta goratzen dizuegu, lehia honekin amaitzen dela aurreneko txanda, 5 minutuko etena egingo dugu, eta jarraian, bigarren txanda ekingo da. Hogeita mar segundo. Hogeita mar segundu, Aurrera. Amar, behatzi, zortzi, Zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, amaitu da. Eta txalo hauekin amaitu da aurreneko txanda, 5 minutuko etena, atxedena, eta bueltan gara beste bi talderekin.
ni nau naizena. Benetan ni nau naizena. Esan ez esan baina berriz egin dute. Amaikak eta hogeita hamalau. Bueltan gara. Bigarren txandarekin hasteko prest. Astileku bi, bat A mailan eta Sanfitek Faia bat B mailan. Prest, neskamotiak prest. Bai. Dena prest beraz, azgaitezen. Lagunak, teknikariak, Beñat, Mikel, bost, lau, first, Lego League. Mai honetan Bizkaitarren arteko lehia. Sanfitek, San Felipe ikastetxekoa, Gernikarrak. Alde batetik, hortxe ditugu. Robotean konponketak egiten, aldaketak egiten, piezak berrizten eta martxan berriz. Eta asti leku bi taldekoak, hauek ere Bizkaitarrak, lehenengo txandan arazoak izan dituzte. Programazio arazoak, baina badirudi orain konpondu dutela eta hortxe dira. Bi A eta bi B maietan Arranoaitz eta Lauaxeta bat prestatzen joan daitezke.
30 segundu orain amaitzeko. Amar, bederatzi, zortzi, Zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Amaitu da. Bigarren txandako aurreneko robotaren lehia eta bagoaz beste maira. Bi A mailan daukagu Arranoaitz taldea eta bi B taldean bi B mailan Lauaxeta bat. Arranoaitz, Oñatiarrak, Bizkaitarrak bestaldean, Lauaxeta ikastola Zornotzarrak. Oñatiko institutokoak prest, eta Lauaxeta ikastolakoa be prest. Bai, aurrera. Orain bai, bost, lau, first, Lego League. Oñati institutoko robota aurreneko ariketa burutzen, gauza bera Lauaxetako robota eta taldea. Ezin erronka bete. Arranoaitz taldekoen kasuan. Berrogei segundu. Hogeita hamar segundu. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Amaitu da lehia. Gipuzkoarren eta Bizkaitarren artekoa.
Orain epaien lana izango da balorazioetan sartzea eta bakoitzari puntuazioa ematea. Bat A mailan Arizmendi Ikerlan bat eta bat B mailan Estim urpekariak. Bueno, eta hortxe duzu, pantailan orain arteko leietan puntuazioak nola dijoazten. 15 Fitek Hertz, 275. Bat A mailan Arizmendi Ikerlan bat eta bat B mailan Estim urpekariak. Horixe da, 275 punturekin aurrenekoa, Lelena Sanfitek, San Felipe ikastetxekoa Gernikarrak, eta besteak kargatzen joango dira puntuazioan. Oraindik ere asko falta da, 12 laurden gutxi izateko 2 minutu, eta beste lehia bat hasteko prest. Arizmendi Ikerlan bat eta Estim urpekariak. Prest bi taldeak, bai? Prest, bai? Bost, lau, first, Lego, live! Bi A mailan prestatzen joan gaitezke Kreatiz Avellaneda eta bi B mailan Arizmendi Ikerlan bi. Bueno, momentuz argi geratzen dena da, Jado ikastetxekoak erandioarrak nagusi direla animazioan. J Fuego, Jado ikastetxeko lagunak erandioarrak animatzen. Hogeita hamar segundo. Berehala azken 10 segundutan sartuko gara. 10, 9, 8, 7, 6,
Bost, lau, hiru, bi, bat. bat. Txaloak beraientzat, txaloak bi taldeentzat. Erandio eta Arrasate kasu honetan. Jado eta Arizmendi, nor baino nor. 2A mailan daukagu Creative Avellaneda eta 2B maila Arizmendi Ikerlan 2. Arizmendi Ikerlan 2, 2B maila. Arizmendi Ikerlan 2, 2B maila. Arizmendi Ikerlan taldekoak, mesedez. Arizmendi Ikerlan bi, Arizmendi Ikerlan bi, bai. Bueno, orain arteko sailkapena ere ikusteko aukera esan duzue, pantalla erraldoian. Bien bitartean, mahai honetan gertatzen dena kontatzen saiatuko gara. Ikerlan taldekoak alde batetik, eta bestetik Eider talde hau. Creative Avellaneda. Creative Avellaneda. Prest! Arizmendi Ikerlan prest, bai? Bost, lau, first, Lego, League, aurrera. Bitzartian, bat A mailan beka itxaspekoak eta bat B mailan aloinakoak prestatzen joan gaitezke.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amaitu da. Bat A mailan beka itxaspekoak dauzkagu eta bat B mailan aloina. Honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira. Besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan. Jakin bazenu zure bihurri aurpegi hori, zenbat gustatzen zaidan. Besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan. Bihotza gidari dugunok ez dugu. Beka itxaspekoak prest? Bai? Aloina prest? Bai? 5, 4, first, Lego, League! Ah, bai, Zuzen aukerro kerra zuzen, hemen ez da inor libre. Galderak eta Besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zainetan. Jakin bazenu zure bihurri aurpegi. Eta esan beharra dago Markina Semeingo taldean, Veracruz ikastolako taldean, entrenatzaile bikaina dutela, Joni Barlusea, Winter Serieseko zestapuntista txapelduna, txalo beroa berarentzat hortxe dugu, Joni Barlusea gero, aukerarik izan ezkero berarekin ere hitz egiteko aukera izango dugu. Opa, Jon! Ez dago gerorik ez, egin gabekoagatik baino eginagatik, damutu gaitezen. Hogeita 10 segundo. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, denbora! Bi A maira tup eta bi B maira submertetx. Bi A maira tup taldea eta bi B maira submertetx taldea. Zure zaurian irea ta kantu hau biona. Bi A mailan daukagu tup taldea eta bi B taldean submertetx. Xoria mugaren bestalde. Jantzia dute doinu doktorez gaztelugan. Prest zaudetenean esan? Testani dute larrumpera ere
Itxasargia zeruen urratsa geurea da itzulera denona. Konprobatu maietan dana ondo dauala. Xorieri zodiren xoroak izango betiko. Tup, dana prest? Dana prest? Bai? Bai? Zunbertetz, oraindik ez? Abisatu presta betenean, bai? 5, 4, First Lego League! Bat A mailan itxasadar jadotarrak taldea prestatzen joan zaitezkete eta bat B taldean Arizmendi Ikerlan 3. Itxasoak ez duela du zure izena, gurea zen hondartzorka. Minutu bat eta erdi. Minutu bat amaitzeko. Zuzinen protagonista, baina ni naiz gidoilari ora honetan. Hogeita mar segundo. Amar, behatzi, zortzi, zazpi, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Amaitu da. Bi A mailan itxasadar jadotarrak eta bat A mailan itxasadar jadotarrak eta bat B mailan Arizmendi Ikerlan 3. Bueno, Gernikarra nagusi eta une batez Gernikaldera joango gare, Joni Barluzea, Markina Sara, Berakruz ikastetxean irakasle lanetan, baina esan beharra dago zure historizabe dotoria dela. Zuzara, Zesta puntako Winters seriesetako irabazlea. Bai, hori da, aurreko aztien euki gendune finala Gerniken, eta bueno, irabazti lortu genuen, eta gaurri hemen be lortzugu papelon bat eitzi honek ikasikin. Bueno, esan beharra da, irakasle profesionala zarela, tamalez testapuntista profesional oraindik ezin izan. Hori da, ez, badoi gerua eta kondizio bik egoten gure kirolin, baina bueno, ondino hortik ezin eike bizi, orduan ba irakasle lana behinen behar. Samurra bada kantxan edo eskolan? Bueno, bizetan gustora, ez? Kantxan ba betidanik arituna gustora, eta oin ba herrixen ikasikin be oso gustora. Bueno, ba, nik uste dut, txalo beroa merezi dauela, Joni Barluzea, mila esker, eskua, ondo segita ea datorren urtien be Winter Seriesetan eta beste zenbait txapelketetan ikusterik daukagoen. Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, ba, mentxe dugu, Joni Barluzea.
itxasadar jaotarrak prest, Arizmendi Ikerlan 3 prest, arbitroak prest, bai? 5, 4, First Lego League! Kale bazterrak ez daitezela ohitu eskaletara. Eskaleak 2A eta 2B mailetan prestatzen joan zaitezkete. Arizmendi Ikerlan 4 eta Sanfitek R. Zioak ekar bezan ilusioaren pozan. Negar malkoak topa dezala. 2A eta 2B mailetan prestatzen joan Arizmendi Ikerlan 4 eta Sanfitek R. Lan egin nahi nuke baina joan dagoen ondoan. 30 segundo. Sinesmena, bakeak biziritzala hiltzeko gertu daudena. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Denbora! Soy yo. Bi A eta bi B mailetan prestatzen dauzkagu Arizmendi Ikerlan 4 eta Sanfitek R. Prest zaudetenean abisatu. Genial, sin prisa guapa. Desayuno un café y me cena una lata. Oye la cloaca, suena la flauta y bailan las ratas. Se han cansado de dar la pata y por eso lo cantan. Es que ahorita, es que vas con la tu vida currando, está contento. Follow líder, follow líder. Si a ver, yo soy líder, este me está hacia ver. Tengo que tratar de disimular, que ayer estuve de fiesta. Le he dado un beso a mi jefa por regalarme un verbo la sexta. Tengo que hablar en herderas con mi ama para que me entienda. Tengo que cantar en euskera para que me haga caso a este. Prest gaude, bi taldeak, prest, Sanfitek, prest, hasiko gara, neskak, bai? 5, 4, First Lego League! Kajoian gordetako sekretuak Gabetan izotzak urtzen ari garen gaztea gara Esan zehartzen gaitu zuen eredu Txikitako ametsak egi bihurtu nahian Nire kajoian gordetako sekretuak
Sekretua goreta ditut y me miras mal. El secreto que si paso a su lado me mira mal. Pero que ha buscado si me ha registrado pero no he encontrado nada. Así que mira mal porque voy cargado y no me he encontrado nada. Los días 4 me he parado, los días 7 me he apagado. Me has preguntado y me he callado, aparte de pobre soy un desgraciado. Llegaba tarde y no he fichado, lo he dejado mal aparcado. De pronto pago, me ha caducado, me he colocado y me he retirado. La tuya te y tú la mía te ya duriqué. 50 la cosa y estamos camino a ayer. Bat A mailan prestatzen joan zaitezkete Sanfitek Water eta bat B mailan Aquabots. Hogeita hamar segundu. No te asusta a ti esto de los ocupas que sale en la noticia. La superseguridad que le da a tu casa Movistar Prosegur Alarmas también te la da a ti. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat. Denbora! Bat A mailan Sanfitek Water eta bat B mailan Aquabots. Aquabots bat B mailan. Aquabots bat B mailan. Taldeak prest zaudetenean abisatu. Aquabots prest. Sanfitek prest. Aquabots prest. Aquabots taldea prest, bai, zuek ez? Abisatu prest zaudetenean. Sanfitek prest, bai, danok prest, arbitroak prest. Bai, bost, lau, first, Lego, league! Goizetan ispilu parean harro irrie
2A eta 2B mailetan prestatzen joan zaitezkete Elkarrezi eta Eusko Steamers taldeak. 2A eta 2B mailetan prestatzen joan zaitezkete Elkarrezi eta Eusko Steamers taldeak. Berriz esan ez dezaten, ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun denonetan. 30 segundo. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Bi A mailan daukagu Elkarrezi taldea eta 2B mailan Eusko Steamers. Pixu gehiagiko robotak badirudi. Kontuz mailetan apoiatzerakoan, kontuz ibili mailetan apoiatzerakoan, listo, konponduta. Ez da zer gertatu. Utzi ez du kontatzen, behin ume zirela
Taldeak konpontu duzu eia robota eta dana. Itxasoaren beste aldean. Eusko Steamers. Robota ondo dao, bai, seguro. Bai, Eusko Steamers robota ondo. Elkarrezin robota ere ondo. Eskerrak pixka bat aurreratuta egin daia zela denboran, eta ez da zer gertatzen. Arbitroak, errepasatu duzu edana ondo dagoela. Errebisatu mailak. Prest danok, bitaldeak, bai. 5, 4, First Lego League! Berriz aurkitzen zituen, betiko begiaiek airearen astean agertzen joan ziren. Zer zioten, betiko begiaiek eriotzaren alde zeudela ematen zuen. Hortako egunen batean urranditan sortu zen. Arnasa galtzen zuten, betiko begiaiek itzaltzen. 30 segundo. Amar, bederatzi, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Oso ondo, 12:30 izango da urrengo robot jokoa Sanfitek Earth eta Lauaxeta 2 taldearen artean. 10 minutuko deskantsu txiki bat hartuko dugu oin, bale? 12:30 urrengo jokua.
Handik anurkez. Handik sartuta nurkez. Vale. Egon nahi zurekin. Gero sari banaketa ja. Vale, eta sari banaketa ikuko dugu irabazlea. Eta hau da ordena, ez? Vale. Laboral kutxa que manda kontra ez saria. Hasiko gera berriro ere bai. Bat A eta bat B mailetan Sanfitek Ertz eta Lauaxeta bi taldeak. Bat A mailan Sanfitek Ertz eta bat B mailan Lauaxeta bi. Bat A mailan Sanfitek Ertz eta bat B mailan Lauaxeta. Bat B Lauaxeta. Barkatu. Prestatu bitaldeak eta prest zaudetenean esan. Sanfitek Ertz prest. Prest. Lauaxeta bi prest. Arbitruak prest. Prest. Venga ba. Bost. Lau. First. Lego. League.
Bitartian, 2A eta 2B mailetan astileku bat eta ML Team prestatzen joan zaitezkete. Itxaroten ari zarenean, irudimena bortzen denean, aleginak nahiko ez direnean, gutxineko 30 segundu. alduguna egiten ari garenean, gure txanda galdu dugunean, nekea gain hartzen duenean, goizirtzen dira. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Bi A eta bi B mailan dauzkagu astileku bat eta ML Team. Hemen bukatuko dugu bigarren ronda, eta ordu bat ala orden gutxi hasiko da hirugarrena. Taldeak prest zaudetenean abisatu. Mailak errebisatu. Prest, astileku bat, prest, ML Team prest. Bai, danok prest, arbitroak bai. 5, 4, First Lego League! Bigarren rondako azkenengo partidan gaude. Astileku bat eta ML Team jokoan.
30 segundu. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, denbora! Eta hau izan da bigarren rondako azkenengo jokua. Ordu batak laurden gutxi, hirugarren ronda hasiko dugu, Arizmendi Ikerlan 2 eta Creative Avellanedakin. 8-7 minutuko deskantsu txiki bat edukiko dugu oin. Saiatuko naiz, birikek ematen badidate. Saiatuko naiz, arnazten dudan airea gortu arte. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsikoetan eta, zure zapore. Begitxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan, tani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola, zure usainan igandik badoan, eskuak poltsikoetan eta, zure zapore.
Goizeko 8 hemen portalen bakarrik zure teia itxoiten beste egun bat nozela zu gabe egun argi edo grisei bakarrik abesten Goizeko 8 hemen portalen bakarrik zure teia itxoiten beste egun bat nozela zu gabe egun argi edo grisei bakarrik abesten bakarrik bakarrik hemendik bakarrik nozelago bakarrik bakarrik hemendik bakarrik nozelago esan ezetz norbaitekin nozeni anta ez bakarrik ta esan zeba hausten den dena segundu baten zaiak zeba eta bide esan genula ezetz hau ez dela betirako bidea ta bide esan genula ezetz hau ez dela betirako Hirugarren rondakin hasiko gera ja, eta horretarako bat A mailan Arizmendi Ikerlan B taldea jarriko da eta bat B mailan Creative Avellaneda. Arizmendi Ikerlan B eta Creative Avellaneda. Maila errebisatu eta prestatu taldeak Arizmendi Ikerlan B eta Creative Avellaneda. Prest zaudetenean abisatu. Arizmendi Ikerlan B prest. Prest, bai. Creative Avellaneda prest, bai. Arbitroak ere bai. 5, 4, First Lego League! Bi A eta bi B mailetan Steam urpekariak eta BK itxaspekoak prestatzen joan zaitezkete. Steam urpekariak eta BK itxaspekoak bi A eta bi B mailan prestatzen joan zaitezkete. Hogeita hamar segundu. Hamar,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Bi A eta bi B mailetan dauzkagu prestatzen STEAM urpekariak eta beka itxaspekoak. Maila errebisatuta, robotak prest, STEAM urpekariak prest, bai? Eta beka itxaspekoak prest, arbitroak prest, bai? Venga ba, 5, 4, first, Lego, lead!